Urte gutxian, Mariaren familiako ondasunak biderkatu egin zituen, aitagin arabaren harridura eta zorionerako. Baziruduen ez zuela ezer okertuko hain bidea, baina aurki guztiak du bere frentzua. Matxinoak altxatu ziren Kiton, eta gero Txarkasen, eta gero Potozin. Laster lortuko zuten Espainiarikiko independentzia. Ondasun guztiak galdurik Europara itzuli beharrean aurkitu ziren, Manuel eta kidekoak. Esaten dute luzeegi ekiten zitzaizkiola Mariari, Elorrioko neguak. Ez zuela izaten norekin mintzatu, norekin ondo pasa. Gizonari ondasunak berezkuratzeak hartzen zion gogoa, eta etxetik kanpo egoten zen luzaroan, Madrilen. Eta Mariari udazkena iritzu orduko halako nahigabe bat sortzen zitzaion bihotzean, eta gomutan hartzen zituen Kuzkoko bazter, eguzkitzuak eta kale zaratatzuak.